Ba, naiz ondo goratzen zenbat urte bizi naizen hemen, baina aurrena Zaldibian jaio, 18 urte genetorri nintzen Donostia lanea, aneo nintzen 7 urtean, eta gero, beize, Basarria. Noa eta igeldoa eta Basarria. Egi esan, Donostitik an igeldoa Basarria etorri nintzen guztua, porque Donostia etziten bat ere eta guztotzen, bat ere ez Donostia. Hemen beti beste bizi modu batean bizitzea. Ba, ni baserrin gustu dute naiz. Ni lana baserriko lana beti izan de gustokoa. Bakite fuerte ezea dala, gogorra dala baserrin lan aitia. Ordu asko pasatu behar duzu, eta dana pasatu behar duzu, baina ni beti gustatu za baserri lan aiteko. Ni 7 urte nitunen, ardikin, hartzai ibili nitzen, eta gero, ba, hoxe, eskolaik ez, eskola hundik ez. Ikasi nonik, ni nitzen zaharrena, eta baserrin erakutsi intzien. Eta guain esaten dut, baserrin lanen ondo erakutsi ziela. Baina, hoxe da, eskola gutxikin. Etzien behaltzen eskola, hartzai lehen behaltzen ziren. Guain nire atzeko eskola gehiago izan du, baina ni oso gutxi izan dut eskola. Zerrez, ia esateko zerrez. Baserri lan hain behar da, gor, bai geho ume bali madezu, ume zandu, etxeko lanak. Gero hemen ebazion aitona zandu. Ikiloko lanak, itxeko lanak, eta danak, jama behar duzun, nik jama behar nitu. Beti emakume lan gehiago egiten du etxean. Eta ni egi esan da, ni danetan ibili naiz umekin, atzea, gora, bera, eta jumartzuen toki guzitan, da olese, ibili naiz. Eta badare, baserrian emakume gehiago, lana inezin duena, baina oan garko egunean, emakumea baserrian lana askoz gehiago sartzen die. Gizonak lan haiten zuen. Ikileko lanak eta lana, baina emakumei gehiago eroitze zaio lana basarri. Lana itzen du ikilun, baina gero iluntzetan o bilera zuela o alde itzen du gehiena. Ba, nik betin zailtasuna eduki dut, ba hoxe, ba, ez dakete karnete egatera eta kalea joteko eta hortan daket. Bai lehen eta bai oaine bai. Oaine goi ikusten den ere burue. Betin behar dut alde menian beste lagun bat. Kalea joteko eta zer egiteko. Lehen moldatzen nintzen, ume gazte nitunen, ba, autobuse herritik joten zen, da hemendik herria joan, eta geho herrien autobusa hartu, jetxi bera, enkargukin, eta autobusen etorri, eta igeldoti bera etorri erosketakin, da hola, ez. Oan dio hor asko falta da, baserriko emakumeri laguntza emateko asko falta duen. Bai. Baserriko emakumeen buruz ez da hitz egiten. Gutxi. Urtean badazko badare hortxe bi zea, martxoa 8 eta urtea aurrea emakume baserriko emakumea ez du asko laguntzen. Orain jubilatuta nago eta orain etxeko lana egiten dut. Etxeko lanak egiten ditut, ba bazkari jarri eta hoxe. Orain pentsatzen dut bizita disfrutatu behar dutela. Hoxe daket. Baina aber egiten duten hori. Zer gustatu? Ez dakit ba. Adibidez, lagunakin kafetxo bat hartzea joan, hasten behin, hoi, baina lehen esan duna, hortako behar dut, beste lagun bat, eta kotxea behar duzu. Eta horren hoize, zailtasuna hoize dazket, baserri. Emakume baserritarrei, mezure bat emango zenioke? Ez dakit, bat, behar dioten ba, animok, behar duarko hiet, baserritarrei emakumeri, animok.